Donostiako aste nagusian jean eta edan kontuekin nabil azken egunotan, eta izuek gaur deskantxua hartuko dut. Donostia beste leku batetik ikusteko aprobetxatuko dut. Gaur Irlara noa. Bueno, zure lehen aldia alda Irlara zoazela, Santa Clarara zoazela. Azken garai honetan bai, baina txikian nintzenean joan izan daiz, bai, familiarekin eguna pasatzera. Ilobak ditut hor, eguna pasatzen orain. Irlan daude. 6 urtekoa eta 4 urtekoa, bai. Bartzelonan bizi dira eta lehenengo aldiz beraientzat. Turistek ala bertako ekartzen dute gehien bat barkua? De todo un poco, más de aquí, pero luego también turistas también vienen mucho. La isla de Santa Clara ni idea, es que solo venimos a dar una vuelta en San Sebastián a pasar el día y vimos que se hacían paseos en barco y pues decidimos hacer una pequeña vuelta. Egia da asko, Irla beti hondartzatik ikusten dutela eta Frantziako familia hauek bezala ikusten dutela aukera badagoela barkua hartu eta Irlara etortzeko. Gogoratzen altzara zer duen Irlak, zer dagoen Irlan? Batez ere mai batzuk eta taberna oso famatua eta hondartza txikia, hori hiru gauza, batez ere horiek. Eta gu ere gerizpera etorri gara bero izugarri egiten baituelako eta familia hau baita ere zeinen ederki zaudeten hementxe gerizpetan. Bai, bazkaltzera igotzen gera itzalera. Askotan entortzen zareten Santa Clarara, Irlara? Askotan. Gu behintzat, nire familia askotan. Eta zein izaten da zuen plana ona etorri eta zer egiten duzute egunean zehar? Igari egin, eguerdian itzalera etorri eta, bainatu eta horrela. Hemen gerizpetara esan dizuet etorri naizela bero, egiten baitu egia esan Irlan baitere, eta ara nor topatu dudan, EITB-ko lankide bat, Laida, zer modu? Oso ondo, Lierni. Ederki zaudete hemen famili giroan gerizpetan Irlan. Bai, gaur egun pasatu gea, famili guztia, goizan lainotuta zeon, baina gero esan dugu arratsalderako nahin behar du, osak Irla jun bargea gerizpetara. Eta askotan entortzen zarete Irlara bai? Ez, baina urtean behin, beti. Bai, benpolitia izaten da gaina umekin, hori pixkat Irla deskubritu eta abentura da beraientzako eta oso ondo pasatzen dago. Oso leku politia da eta gainea oso ondo prestatuta dago eta jendeak nik usten dut oso ondo aprobetxatzen dula eta familia guztiak etortzeko eta astean zehar oso ondo dagoela. Nik ez dakit, erresaka pasatzeko leku ona ote den Santa Clara Irla? Bai, oso ona, oso ona. Beraz, ala zaudete, erresaka zala ez? Ato ginen asko, así que ez. Oingoz ez. Aizuzte plan polita, ona Irlara etorri kuadrillan, zer izaten da zuen plana, ona etortzen zaretenean? Bainuta hartu bazkal horretikan, gero bazkaldu, eta gero jetxi, eta beste bainuta hartu, eta gero etxe jun. Askotan etortzen zarete ona? Gutxita, ondo bastante gu, así que oso ondo. Gustora geratuko nintzak hemen Irla, baina lanera joan bar dute, ze pena.